Bueno, gaurko bideo honetan azalduko dizuet zer eskatuko dudan eta zeri erreparatuko diodan ikasgai honetan zuei gero notarekin ordaintzeko. Vale? Eta hasteko adibide bat. Hemen dugu Chimamanda Ngozi Adichie. Bera Afrikarra da. Afrikan herrialde eta kultura desberdinak daude. Vale? Nigeriarra bera. Idazle ezaguna eta Estatu Batuetan idazle. Berak idatzi du TEDxeko saioetan esateko hitzaldi bat. TEDx pentsamendu berriarekin eta gauzak beste modu batez kontatzeko egiten diren jardunaldiak dira. Oso ezagunak. Adichiek oso izenburu deigarria eta esanguratsua idatzi zuen hitzaldi honen hasieran. Historia bakarra kontatzearen arriskua. Vale. Orain arte historian eta geografian kontatu izan zaiguna izan da historia bakarra eta osoa. Zirrikiturik gabe, pitzadurarik gabe, pieza guztiek bat egiten dute norbaitek kontatu nahi izan duen historia batean. Garrantzitsua da historia hori ezagutzea, ipuin hori ezagutzea. Vale, oinarri bat baduelako. Baina pertsona honek, idazle honek, argi utzi zuen, botereak agindutako historiaz aparte badaudela beste 11 historia eta ikuspuntu desberdin. Jartzen ditu adibide desberdinak. Bera joan zen Mexikora, edo Estatu Batuetara, lehenengo aldian, eta ezagutu zuen pisubide bat. Eta mexikarrak hartu zituen etorkin huts bezala. Baina gero denborarekin konturatu zen, etorkinak ez eta beste gauza asko zirela. Ikusi zuen ere, mendebaldeko jendeak Afrikarrak ikusten zituela txiroak eta baldintza oso gogorretan bizi zirenak. Sarraskietan sartuta egunero. Baina honek esan zuen, bere aita irakasle izan da, oso bestelako narrazioak eta ipuinak bazirela. Botere batek azken batean, zuri usten dizu historia bat kontatzen, ara usten dizu zuk zeure buruari nahi duzuna kontatzen. Vale? Horregatik, gure ikasgai honetan geografia eta historia, kontzeptuak eta historia hori begiratu eta aztertuko dugu. Vale? Baina ez da garrantzitsuena. Garrantzitsuena zera da. Kontzeptuak lotzen ikastea. Kontzeptuak azalduko ditut eta horiek nola lotzen dituzuen begiratuko dugu, aztertu eta epaituko dut azken batean. Nola narratzen duzuen kontzeptu horiek guztiak lotura batean, hori izango da notaren erakusleioa. Vale? Adibidez, nik orain esan dut Chimamandak idatzi zuela hitzaldi bat, ez? Hitzaldi horretan zenbat kontzeptu agertu dira. Agertu dira Afrika, Amerika, harremanak, boterea, historia, narratiba, horiek denak dira kontzeptuak. Vale? Eta horiek adarkatu daitezke adarska txikiagoetan oraindik. Eta ikusten duguna da, historia osoan eta geografia osoan munduan eta unibertsoan existitzen diren gauza guztiak lotzen direla, bat izan arte. Dena lotzen da, denarekin. Gu gara, dena horren zati bat, eta hori guztia dago gure baitan. Eta hori da, nola kontatzen duzuen lotura sare hori, izango da nire ikuspuntua edo behintzat nire epaitzeko modua. Orduan, jator idazten ikasi behar duzu, eta kontzeptuak seinalatu eta harremanetan jartzen. Hori izango da, nik eskatuko dut. Hiru gauza horiek, kontzeptuak, kontzeptuen arteko loturak, narratiba egokia eta txukuna. Vale?
Orduan, berez, ideia batzuk txertatu dizkigute. Ideia horiek errekonozituko ditugu. Eta bazterrean geratzen diren horiek bilatuko ditugu. Hori da eskatuko dizuedana. Bale?